Kaixo, bideo hau soldadura prosedimenduen ikasketan grabatzen dudan bigarrena da. Aurreko bideoan, Moodleen eskegita daukazuen infografiaren azalpena egin nuen. Bertan, soldadura prosedimenduetan agertzen den informazioaren azalpen datua eman nuen. Infografiaren bi orrialdeak hemen daude eta gezitxoetan zapalduta, zehatz mehatz informazio bakoitzaren azalpena agertzen zen. Oraingo honetan, informazio gehiago daukazu. Driven eskegi ditugun dokumentuetan, prozedimendu desberdinak ikusteko eta analizatzeko aukera izango duzu. Eta bideo honetan, azalpen txikitxo bat emango dut dokumentu bakoitzaren nondik norakoak azaltzeko. Ikus dezakoen zuenez, 4 dokumentu desberdin daude. Bakoitza, soldadura prozesu desberdinen prozedimenduak direlarik. Lehenengoa, elektrodo gehitik prozesuak elkartzen dituena, bigarrena arko sumergidozko soldadura, eta hirugarrena eta laugarrena semiautomatikako soldadura. Ezagutzen ditugun bi mota desberdinak, hain zuzen. Lehenengoa zabaldu eskero, lehenengo prosedimendua daukagu. Behintzat lehenengo orrialdea. Importantean dena eta informazio importantea daukana. Kasu honetan, aurreko prosedimenduan gertatzen ezen bezala, 4 atal desberdin ditugu. Batzutan, informazioa guztia garatzeko 4 atalekin nahikoa bada, beste 2 atalak aurrestea aukera ona da. Eta kasu honetan egin den gauza da. Zer dauka berezia prozedimendu honek? 2 prozesu desberdin elkartzen dituela. Alde batetik 151, araudiaren arabera TIG soldadura dela badakigula, eta 111, araudiaren arabera elektrodo bidezko soldadura dela badakigula. Eta beste berezitasun bat da krokisean pasada bakoitza izendatzen duela. Saikatu egiten ditu, zenbakiak ematen dizkio pasada bakoitzari, eta gero, pasada bakoitzaren informazioa ematerakoan, edo parametroak definitzerakoan, oso zehatz definitzen ditu. Pasada bakoitzak eduki behar dituen parametroak zehatz mehatz ondo definituta geratzen dira hurrengo taulan. Krokisa eta taula ondo elkartzeko, oso metodo egokia iruditzen zait. Bigarrena, arko sumergidozko prozesua. Kasu honetan, pasada bakoitzari zenbaki bat eman beharrean, pasada multzoak izendatzen ditu, hitz batzuekin ondo ulertzen direnak gero elkarrekin ondo ulertzeko, eta pasada multzo bakoitzari aukera desberdinak ematen dizkio, parametro desberdinak erabiltzeko. Hau da, adibidez, pasada de relleno honetan, multzo honetan, pasada de relleno tarte hau delarik, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 aukera desberdin ematen digu prozedimenduak lana egiteko. Soldadoreak aukeratu behar du zein izango den erabiliko dituen parametroak. Ezin ditu nahaztu, baina multzoka badauka aukera desberdinak. Hauetako 7 aukeretatik bat aukeratu behar du eta horrekin lan egin. Horretaz aparte, gero informazioa gehiago agertzen da hemen, baina ez da oso desberdina aurretik ikusi dugun informazioarekin. Hortik aurrera, ere badakigu semiautomatikako prozedimenduak daudela. Eta hemen daukagu adibide bat. Krokisa juntura desberdinetarako eginda daude, jakiteko non eman behar den puntua, eta prozedimendu honek daukan berezitasuna da, posizio desberdinetan soldatzeko parametro desberdinak definitzen dituela ere. PA posizioan, PC posizioan edo PF posizioan soldatzen dugunean,
bakoitzak bere parametroak definituta ukitzen ditu. Eta guk hoiekin lan egin behar dugu. Soldatzen dugun posizioaren arabera, edo bata edo bestea erabili beharko dugu. Era berean, aurreko prozedimenduan agertzen zen bezala, hemen informazio interesgarria agertzen da, baina ez dauka desberdintasun handirik aurreko prozedimenduetan agertzen den informazioarekin. Eta azkenik, beste zime automatikako prozedimendu bat, eta kasu honetan berri bere izendapena zenbakiekin definituta geratzen da. Oso aukera ona da, kasu honetan, ondo definituta guzteko pasada bakoitzak eduki behar dituen parametroak. Polaritatearekin, voltajearekin, eta intensidadearekin. Beko partean, beti bezala, erabilitako gasaren informazioa, eduki behar den temperatura pasaden artean, betiko informazioa, estandarra. Beraz, erakutsi dizuedan lau prozedimendu hauekin, eta aurretik ikusi genuen infografioa hau ondo aztertuz eta ondo irakurriz, oraindik aurrera, prozedimenduak ondo ulertzeko eta interpretatzeko gaitasuna eduki beharko zenukete.